alderantzizko proportzionaltasunezko funtzioak dira honen itxurakoak. Hau da, izendatzailean x daukenak. Horren grafikoa gogoratu dala hiperbola bat. Hiperbola batek ditu bi asindota, bata vertikala eta beste horizontala. Eta adar bi batzutan izango dira bi kuadrante hauetan, hemen, edo hemen. Holanik. Vale? Bueno, jakinda hau, gure helburua da ezagutzea zelan ateratzen ditugun, parabola horren, hiperbola horren ardatpiak. Vale? Hasieran simple danean koinziditzen dira x eta y ardatzarekin, baina aldira ez izan. Vale? Bueno, gogoratu. Hasieran egin behar da definizio eremua kalkulatu. Vale? Definizio eremuan, kasu honetan, izendatzailetan x-ak agertzen direneak, egin behar da izendatzailea bera berdin zeroatara. Kasu honetan x berdin 0 denez, bai? Definizio eremu izango da r-ari kentzea 0 puntua. Eta puntu honetan, hain zuzen, dago asinota vertikala. X berdin 0 da dagoen asinota vertikala. Ardatzarekin koinziditzen dago. Eta honek izango da beste asinota bat, asinota horizontal bat, y berdin 0 dana. Gero komentatuko dugu, zelan dan zatikiari gehitzen edo kentzen dagoen zenbakia, kasu honetan 0, izango da asinota horizontala. Vale? Jakinda hori, tabla bat egingo dugu, bakarrik pare bat baliokin. XY, balio horiek izan behar dira, bat 0 baino txikinagoa, eta beste bat 0 baino handiagoa. Beti, segun kasein dan, zatiketa hori zehatza izateko, zatiketa hori modu horrez batean grafikoan sartzeko. Imaginatu, minus bat eta bat. Bi puntu horiek kalkulatuz, geratuko da, grafikoaren puntua nun jausten dan, imagina, minus k, ingo aproba k batekin, ez? K bat bada, minus bat eta bat. Orduan, esan dugu, hemen, y ardatza da asinota vertikal bat, eta x ardatza dala asinota horizontala. Bat puntuan, bat balio hartzen dago. Eta minus bat puntuan, minus bat balio hartzen dago. Orduan, grafikoa zelan egiten dugu? Bakigu, asinota horizontaletik hasten dala, ametik pasatu, eta asinota vertikalan amaitzen dago. Eta gero, asinota vertikalan hasten da, ametik pasatuz, eta asinota horizontalan amaitzen dago. Principios, basati x nahiko horrezen da. Vale? Imagina, y berdin, bi zati x ken bi, gehi bat. Dala. Bueno, definizio eremua. Kalkulatzeko, lehenengo, x ken bi berdin 0, x berdin bi. Beraz, definizio eremua da r ken bi. Eta hau idatzi behar da. Segituan, idazten dugu, asinota vertikala, dala, x berdin bi. Vale? Eta segituan, asinota horizontala, y berdin bat. Orain, grafikoan, markatzen ditugu asinota biak. X berdin bi, vertikal. Y berdin bat, horizontal. Eta orain, tabla. Zeintzu balio? Bi. Bata. X-a, bi baino txikinagoa. Vale? Adibidez, bat. Beti, hau kalkulatzerakoan, zatikirik ez gertatzeko puntuak. Vale? Aldugunez aukeratu nahi duguna, aukeratzen dugu olako bat. Albaldin bada, Bat bada, bat ken bi, minus bat, bi zati minus bat, minus bi, gehi bat, minus bat.
Eta bat, bi baina handiago da, iru. Iru ken bi, bat, bi zati bat, bi parkatu, bi gehi bat, iru. Beraz, iru puntua, eta bat minus bat puntua. Vale? Grafiko izango da, ametik pasa, eta onarte, eta ametik etorriko da, eta pasa. Vale? Listo, bueno, hau lotuta dagoen, eta gurean zikusi. En fin. Ametik pasa behar da, eta lotuta, vale?